Kasu honetan, moten diguten funtzio baten grafikoa eta grafiko gire begira eskatzen digute ba, jakitea zein dan bere definizio eremua, ea maksimo edo minimo relatibori daukon, eta ea gorakorra da berakorra dan eta nun gertatzen dira zen gauza horiek. Bueno, definizio eremua kalkulatzeko, bakarrik kontutan izan behar dugu, nun zeintzu puntutan ez dagoen funtziorik. Hau da, hartuko bagenu zuzen vertikal bat. Bale? Eta zuzen vertikal hau, mugitzen badugu funtzioaren ametik, eskerretik eskumara hasita. Eta momenturen baten, agertzen bada punturen bat, nun funtziorik ez dagoen, ba punturik kendu beharko genuke. Eta esango genuke, ba, definizioaren moa dola, minus infinitik, ona, eta ona, bai? Bueno, zein da faltaten da lehenengo puntua? Bueno, nahiz eta hemen minus bi puntuan, hemen minus iru puntuan parkatu, puntu zuri bat agertu, goiko partean, altuera berean, puntu batz bat agertzen denez, puntu horretan ez dago arazoi, funtzioa bat dago jarretuko genuke, eta hemen 0ra hurbiltzen garenean, 0 puntuan, funtzioak eskerretik eta eskumatik etxen dabe eskapa, bai? Gogoratu hau zirela asintotak deitzen ziren. Bueno, 0 puntuan ez dago funtziorik. Jarretzen du aurrera, eta hurrengo puntua da lau puntua, puntu zuri bat daukona hor, eta lau puntua bere alturan ez dagoen ez hemen goiti bera inolako puntu baltzik, ba, zulo bat dago hor. Beraz, lau puntuan ere ez dago funtziorik. Beraz, zein da bere definizio eremua? Ba, beste puntu guztiak. Posible izango zen esatea, erreken 0 eta lau, edo, minus infinitotik 0ra, bil, 0tik laura, bil, lautik infinitora. Bueno. Bigarren galdera. Ea, maksimo edo minimo relatibo hori daukan. Bueno, maksimo edo minimo relatibo bat egoteko, puntu hori, maksimo izateko, izan behar da, bere ingurunean daudenen artean altuena. Azten bagara begiratzen, puntu hau, minus iru lau puntua, da, bere ingurunean, hemen inguruan dauzen puntu denetetik, hau da, minus 2,5-etik minus 2,5-era, adibidez, tarte horretan, puntu guztia dira bajoa bera baino. Beraz, bera maksimo relatibo bat da. Nahiz eta ez egin holan kurbatxo bat eta tontor bat euki hor. Bueno, maksimo, minus iru lau. Ez dago maksimo gehiagorik, hauze puntua goruntz jarraitzen dabe, eta beti nahiz eta goruntz jarraitu, suposatzen da jarraitzen duela goruntz. Beraz, ez dauko maksimo gehiagoarik. Eta minimorik? Ba, minimorik ez dauko, ze amen, pentsa genuke, genke, zegoela lako minimo bat, baina ez da. Zaitxik, eskerraldian daudenak, bai? Azken finan, minus iru, puntua ez dago ben behian. Koian dago, vale? Beraz, amen ez dago punturik. Bueno, argi dago, minimorik ez dago kolor da. Ta gorakortasuna eta berakortasuna. Bueno, ikusten ditugu, bat, bi, hiru adar, baina hirugarren adar hau mozuta dago ametik. Beraz, lau tarte gutxienez agertuko dira. Bai, gorakorra edo berakorra izateko, ze denbora guztian mantentzen da modu berean, goruntz denbora guztian hemen, vale? Beraz, gorakorra noiz izango da? Izango da. In minus infinitotik minus laura, gogoratu, edo minus irura parkatu, gogoratu, gorakortasunean eta berakortasunean parentesiak erabiltzen ditugula beti. Beraz, minus infinitotik minus irura, bil, irutik 0ra ez infinitora batzuk ipini duzuen moduan, kabo doiala goruntz, baina x-aren balioak dira ipatu behar direnak, minus irutik 0ra, gero 0tik laura eta lautik infinitora. Eta berakorra, inunbez, ez da inoiz.